Kaixo, Gabon eta ongi etorri hamaika.bit tartearen bigarren saiora. Gaurkoan arreta soinuetan jarriko dugu. Entzumenean ahots-ahoko komunikazioan hain zuzen ere. Lehendabizi ahots bidezko sare soziala sortu delako, Blabin edo Blabin izenekoa. Eta ahots-ahoko komunikazioari esker edo tweetez-tweeteko komunikazioari esker ere GoEar webgune musikala ezagutu dugulako. Musika, ahotsa, soinua eta baita irudiek ere irudimena lantzen laguntzen digute. hamaika.bit abian da. Ahots bidezko mezuak bidaltzeko aukera Blabin sareari esker. Zer gertatzen da ordenadore bat eta olioa elkartuz gero? Sariak sarean lortzeko aukera irudimena.com lehiaketari esker. GoEar algortatik mundura musika zabalduz. Dantzari ona bai, baina zen olako boxeolaria? Hasieran esan bezala, soinuek gitatuko dute hein handi batean gaurko saioa. Ahotsaren bidez funtzionatzen duen lehen sare soziala aurkeztu nahi dizuegu. Blabin edo Blabin dauka izena eta 2 minututako mezuak uzteko balio du. Bla egiteko alegia. Ahots bidezko Twitterra bezala definitzen dute bere sortzaileek Blabin izeneko sare sozial berria. Jarraitzaileak izateko eta erabiltzaileak jarraitzeko aukera eskaintzen du sare honek baita, baina 140 karakteretako mezuak idatzi beharrean, 2 minututako ahots bidezko mezuak dira partekatu daitezkeenak. Grabatu, kargatu eta entzun. Erraza, ezta? Nork bere audioak partekatzeko izena ematea besterik ez dago. Izena, emaila eta pasahitza eskatzen zizkizu. Profila osatzeko nahi beste informazio eta argazki jar daitezke. Hori egin eta gero edonork argitaratu dezake blab delako bat. Ahotsa grabatu, izenburu bat jarri eta etiketak eta irudiak ere jartzeko aukera ematen du Blabinek. Ahots bidezko mezu hauek beste sareetan argitaratu daitezke. Facebook, Twitter, MySpace. Eta iPhone, iPod, iPad, Android edota BlackBerryekin bateragarria da. Erantzungailu automatikoan edo ahots buzoian mezu bat utzi beharrean blat bat bidali daiteke. Mezuak edozein hizkuntzatan utz badaitezke ere sare sozial berri hau momentuz soilik ingelesez, gazteleraz edo portugaleraz dago eskuragarri. Ba aldakizu ordenagailu bat ez dela apurtzen olioan sartuz gero? Aitzitik ordenagailua hotz mantentzeko sistema eraginkorra izan daiteke. Eta baita polita ere. Antza denez, zukaldeko olio arruntarekin egin daiteke, baina hurrengo bideoko protagonistak olio minerala erabiltzea erabaki du. Froga egin nahi baduzue hori bai, ordenagailu zahar bat erabiltzea gomendatzen dizuegu. Hauek dira olio bidez ordenagailu bat hotz mantentzeko behar ditugun osagaiak. Akuario bat, Lian Li markako oinarrizko plaka bat, ordenadore hardware bat, zaharra eta merkea lehendabizi, panel akriliko bat, neurrira moztuko duguna, mineral oliozko 6 galoi, hau da, ia 23 litro, bigarren zatia, murgiltze froga.
hardware zaharrarekin arrakasta izan dugu. Froga dezagun kalitate hobeko gailuekin. Hauek osagaiak. She just don't understand. It's gone beyond being a man. As I drift off into the night, I'm in flight. She's a boy scout, no doubt, but I'm gonna hold my cool, 'cause it is the rules. Yeah, so move on, baby. Check it out. Halfway between the gutter and the stars. Yeah. Zer izango litzateke akuario bat burbuilarik gabe? Saguaren eskuineko botoiari klik egin eta leiho berri bat zabaldu dugu Azkue Fundazioak dakarzkigunen berri izateko. Ze ideia, ze irudi, ze hitz etortzen zaizue burura irudi hau ikustean edo beste hau. Eta hauxe, Euskal Kultur Erakundeak eta Azkue Fundazioak irudimena sormen lehiaketa antolatu dute gazteen artean sormen literarioa eta grafikoa bultzatzeko asmoz. Ekimena hobe ezagutzeko Rodrigo Gartzia, Azkue Fundazioko kidea eta Pantxoa Etxegoin, ekeko zuzendaria ekarri ditugu gurera. Ongi etorriak bioi? Mil esker. Kontatu iguzu, Pantxoa, zertan datza irudimena lehiaketa hau? Irudimena lehiaketa hori sartzen da, abiatu dugu orain programa zabal bat Bizpahiru urtetakoa, 20 izenekoa, eta programa horren helburua da gazteak aktore izan diten eta proiektu berritzaileak egin ditzaten eskualaren eta eskual kulturaren alorretan. Eta beraz, irudimena horrekin lehenik nahi dut egan lehen aldikoz partaidetza eder bat badugu Azkue Fundazioarekin, eta hori garantzitsua da gaur egun proiektu bat egiten derarik behar dira albezen bat partaide atxeman, eta ere teknologia berriak erabili. Eta Azkue Fundaziok eta guk ere azken denbora hauetan indar berezi bat egiten dugu, gazteak ere gure ganatzeko teknologia berrien bitartez. Beraz, irudimena hori da, gauza simple bat, sari bada, sari ederrak badira irabazteko, da argazki 12 argazkietarik abiatuta, gaztek edo aja bisitatzen aldituzte beren gisarat, aja moldatzen aldituzte argazki horiek, edo argazkiak hartuta oinarri bezala, testo batzu idazten aldituzte, izaiten alda poesia bat, testo labur batzu, eta hortarik landa gero sari batzu izanen dira, 12 sari izanen dira orotarat, eta beraz agian, denbora egun batzu gelditzen dira, beraz gomitatzen ditugu gazte horiek, ahal bezen bat ekimen egin ditzaten oraino gelditzen diren egun horietan. Gazteei zuzenduta dago, gazteak aipatu dituzu, baino gaztaroa noizik noiz arte lusatzen da. Hori da zaila, beti gazte gelditzen begira nunbait, ordean, ez errait, guk gure 20 programa hortan, publiko aldetik erraiten dugu 8-15 urteko haurentzat hor, gehiago lan bat eginen dugu transmisioari buruz, eskoletan berezikita eskolatik kanpo. Eta gero 25 urtetik goiti 20 urtetaraino bederen. Gaztek egiten ahalko dituzte, proiektu berri batzu egiten ahalko dituzte, beraz hori horra guti gora bera adina. Oso ondo. Eta zeintzuk izango dira banatuko diren sariak? Hor badira autu batzu egin ditugu, baina bestea beste izanen dira ordenagailu eramangarri batzu, liburu elektroniko batzu, argazki kamera batzu, beraz hor ere tresna batzu gero segitzeko idazten edo argazkiak hartzen, soinuak biltzen, bai uste dut sari ederrak hautatu ditugun Azkue Fundazioarekin batera. Azkue Fundazioa aipatu duzu, bi erakundeek elkarlanean daramazue proiektua hau aurrera, hitzarmen bat sinatu zenutelako, eta hau urrats bat da, baina zertan datza hitzarmen hori? Bai, bueno, Parisen izenpetu genduen, Espolang ospatu zanean,
Eta hor, erakunde biok adostu dugu, hainbat ez bakarrik irudimena, baizik eta baita ere komunitate bat sortu, lanak partekatzeko, eta toki amankomun bat izaiteko, ez? Eta, bueno, adibidez hor, komunitate horretan, gure egoitza dan euskararen etxean dagoen euskararen interpretazio zentroko edukiak, bai euskaraz eta bai frantsesez dagozenak, hor ere egongo dira, ez? Eta hori da pixka bat helburua, gero baita ere, blogak eta wikiak eta holako lan tresnak nolabait eta dokumentazioak partekatzeko, ez? Irudimena hau, lehiaketa hau, lehenengo urrats bat izango litzateke, gogoratu ditzagun nahi baduzu datak zeintzuk diren, noiztik noiz arte dago zabalik epea, eta nora zuzendu behar dituzten gazteek euren lanak? Orduan, apirilaren 8an da azken epea, eta bada nik sinplena atxemaiten dutana, bada lehenik gune bat irudimena.com, bereziki bada ere hogeita gure programa orokorraren gune bat sortu dugu, eta hogeita.com eginez, xehetasun guziak badira, bai ere arauak, xehetasun guziak zer egin behar duten, norat helarazi behar dituzten lanak, eta gero izain da, hautatuko ditugu ere epaimai bat izanen da, bai literatura, bai argazki gintza munduan ari diren presuna batzuekin, eta gero, beraz, 12 saristatu izanen dira. Nortzuk osatuko dute epaimaia? Bueno, Pantxoak esan daben lez, arlo artistikoko pertsona gehiak aukeratuko doguz, eta bai arlo literariokoak edo bai kreazio artistikoak. Eta hor, baloratuko duguna da lanen originaltasuna, kreatibitate hori, arlo guzti horiek, eta gainera bi modalidade dagozen lez, bata irudimenarena eta bestea, irudimena dana da, baina irudiena eta bestea idatzia, hor ere bereiztu egingo dugu, eta egongo da nolabait lau sailkapen, ez? 25 urtetik orakoak eta berakoak, eta baita ere gero irudien bitartez parte hartu dutenak, eta bestalde idatziz parte hartu dutenak. Beraz, biderkak eta eginez, sari asko eta asko. Sari asko, azkenean guztira, 12 dira, 12 dira baita ere oinarri bezala hartzen diren argazkiak, orain iruditan ikusten ditugun hauek, zergatik aukeratu dituzue argazki hauek eta ez beste batzuk, edo nondik etorri dira? Ordean guk egin dugu hautaketa bat, entxeatu gira ere albezen bat eskualerriko kultura orokorki hartzea, eta ordean izaiten aldira dantzari batzu, izaiten aldira musikari batzu, izaiten aldira paisaiak, eman ezagun gogoan dut, eman ezagun Kukai taldea etorri zen iparaldera Luosoko plazan egin zuen biziki ikusgarri polita, eta beraz argazki bat hartu dugu, gero bada ere maskara dena, gero irudiak eta hola, entxeatu gira, hautu bat egin dugu, albezen argazki puskat esanguratsuak hartzea, eta gero pentsatuz ere, argazki horitek abiatuta, adibidez bada bat, ojoitmenari buruz, iturri zaharretik, berria edaten dut, famatua da hori Josean Arzek idazten duena, gai hortarik ere, badakigu jendek, adibidez, beste zerbait idazten aldutela, edo argazki hori moldatzen aldutela, entxeatu gira, albezen anistasuneko argazkiak hartzia, preseski errantzunak ere, albezen anitzak izan diten. Eta beste nabardura bada, argazki horrek Creative Commons filosofiapean dagozela. Ez copyrightpean, baizik eta berdin partekatzeko aukera ematen dugu lehiaketa honetan. Argazki horrek beste edozeinek erabili aldauz, beti aitortuz nordan horren egilea. Eraldatu eta eraldatzerakoan norena da? Bueno, beti nola Creative Commons filosofiak esaten du aitortu eta berdin partekatu, beti aipatu behar da lehen lana norena izan dan, baina bigarrenarena ere, aitortza ere, hori zilegia da. Nolabait parte bat batena izango da eta bestea aldaketa
bestearena. Hori da pixka bat, eta uste dugu gainera hori euskara munduarentzat oso onuragarria dala, azkenean edukiak eta sareratzea ahalbideratzen dago, ez? Bora gutxi geratzen da lanak aurkezteko, zein da bukaera epea eta noizko aurre ikusten duzue banatu ahal izango dituzuela sari horiek? Orduan, apirilaren 8an da azken epea, eta uste dut... Ekainaren 16an dugu aurre ikusita, hortxe izango da, ez dakit eguna aldatu behar izango dugun agenda kontua dela da, baina printzipioz ekainaren 16 inguruan banatuko ditugu sariak. Eskerrik asko bio, Jona etortzeagatik eta ea hurrengo batean elkar ikusten dugun berriro. Mire esker handi bat zuri. Eskerra zuei. Irudiak alde batera utzi eta entzumena lantzen jarraituko dugu. Zuetako askok GoEar webgune musikala ezagutuko duzue jada. Gu bere sortzaileekin egon gara, kontatu digutenez, GoEar webgune bat baino gehiago da. Musika sare sozial bat bezala definitzen dute. Musika igo, entzun eta partekatzea du helburu GoEarrek. Zer den GoEar? GoEar web proiektu bat da, Printzipioz ideia hori zen, baina orain sare sozial bat dela esan dezaku. Hau da, sare sozial batean erabiltzaileek komunikatzen dira, elkarrekin informazioa partekatzen dute, eta GoEarren kasuan informazio hori da musika. Hau da, gure oinarrizko ideia da munduarekin erabiltzaile guztiak musika konpartitzea. Hasieran, proiektua hasi zen bakarrik musika entzuteko, orain erabiltzaileen artean komunikazio bide bat hartu dugu, lehen ez geneukan ezarrita bide hori, baina orain sare sozial bat dela esan dezakegu. Proiektua hasi zen YouTube eredua hartzen, baina zergatik. Mikelek, proiektu burua, ikusi zuen 2006 urtean edo YouTube atera zenean, proiektu hori oso ona zela, ondo funtzionatzen zuela, eta ikusi zuen audioaren kalitatea oso kaskarra zela. Esan zuen, egingo dute proiektu antzeko bat, baina bideoa alde batean utziko dut eta audioan zentratuko naiz. Proba moduan beta bertsio bat atera zuen, familia eta lagunek izan ginen lehenengo erabiltzaileak, hasi ginen musika igotzen eta pixka bat jolasten, probatzen. Eta asteak pasa ziren eta ikusi genuen erabiltzaileen kantitatea gero eta gehiago zela. Orduan ikusi genuen etorkizun argia zeukala, etorkizun ona. Eta gaur egun 6 urte pasa dira eta esan dezakegu proiektu bat egin dugula. Printzipioz oinarrizko ideia zen musika partekatzea, erabiltzaileek musika igo dezaten eta entzun dezaten. Guk jaisteko aukeraz dugu ematen, hori printzipioz ilegala da, guk egiten dugu lana bakarrik da igotzeko eta entzuteko. Eta orain, erabiltzaileen artean komunikazio bideak ireki ditu, mezuen artean, sare sozial moduan, baita ere egin ditugu kanta listak edo playlist delakoak guk deitzen ditugu playlist egiteko aukera. Baita ere Facebook eta Twitter sare sozialetan musika argitaratzeko aukera eman dugu. Adibidez, Facebooken kontuan, Facebooken zure horman jarri dezakezu musika edo lagun baten horman edo talde baten horman. Eta ematen digu 3 aukera. Nire horman jartzea, lagun baten horman edo talde baten horman. Adibidez, ematen du lagun baten horman jartzeko eta jarri dezake. Mikel, entzun.
Ez, guk ez dugu hartzen Spotify kompetentzia moduan hartzen. Azteko dimentsioak ez dirako berdinak, haiek, enpresa oso handiak dira, diru pila batekin hasi ziren proiektuak, gure kasua esen bat antzekoa izan. Gero Spotifyren kasuan dauka zerbitzu parte bat doainik dena, baina publizitateaz betetzen dutena, eta gero beste alde bat da zerbitzu ordaindu behar duzuna. Gure kasuan ez, gure kasuan zerbitzu guztia doainik da, debalde, horrela ziginen eta horrela jarraitu nahi dugu, ondo dioa, momentuz. Gero iTunes edo Spotifyren kasuan baita ere softwarea instalatu behar duzu, gure kasuan ez, gure kasuan webgunean sartzen bazara, zuzenean aurkitu dezakezu entzun nahi duzuna. Beraiek ez dute abestiak edo kantak igotzeko aukera ematen, erabiltzaileei, guk bai. Horregatik beraiek musikan zentratzen dira, guk daukagu audio artxibo denetarik. Guztia doainik izan da, publizitatea da gure ekarpenak ematen digula. Publizitatea dakizunez, erabiltzaileen kopuruaren araberan ematen da, eta gure kasua erabiltzaile asko ditugu, orduan oraindik ez du arazoak izan. Ezan dezakegu 350.000 bizita ditugula egunero. Bai, asko dira bai. Lantaldea handitu da 6 urteetan zehar, baina ikarregarria dirudien arren, oraindik 7 gara bakarrik. Bai, hemen daukagu Berta, diseinua tala eramaten duena, gero komunikazio eta marketing daramana, kasu honetan ni naizela. Gero zerbitzarietan eta sistemetan lan egiten dutenek Madrilen daudela, zuzendaritzan eta administrazioan, eta gero Mikel, egilea edo proiektu burua eta programatzailea dena. Etorkizunerako planak baditugu. Interneten lan egiten baduzu, etorkizunerako planak izan behar dituzu buruan behintzat. Zen gauza oso evoluzio arina duen mundua da. Guk baditugu asko, baina horien artean mugikorretarako aplikazioak daude. Laster ikusiko duzue goehar iPhone, iPad, Android eta Blackberryetan. Soinua nagusi ikusi duzuenez gure gaurko saioan. Amaitzeko boxeo bideo bat aukeratu dugu. Ea zer deritze zuen gure boxeo izarrari buruz. Hurrengo astera arte. Usman Ahmed.
boxers and the referee. I spoke to you both in the dressing room. I obey my command at all times. You both know the rules. Watch the heads, kick the punches up. When I shout break. Wins in amazing style, but our concern straight away goes to Usman Ahmed because that was a very, very heavy fall. Slightly broke his fall on the way down. I wouldn't have liked to see his head crashing onto the wall. He wants to get up, that's a good sign. Probably the fighters find it more embarrassing being kept on the floor than anything else, but it's a sensible precaution. They just want to take their time. They want to check his eyes, they want to check behind his eyes. Everything looks okay, he wants to sit on the stool. But I mean, his legs will be very unsteady, so they want to sit him down. You can see that. And that was a beautiful... He stepped right in with a punch. I mean, he was throwing the punches that mattered from the start, but you can see the way he collapsed to the floor. It was alarming. Beautiful punch. Couldn't have landed any cleaner on the button. Big respect to all the crew. Imran Khan, LLE, MC Spider, the vibe provider. For those that know, for those that want to know, it's time to get to know. And that's how we do. Booyaka to all the crew.